Bideo honetan azalduko dut nola aktibatzen den narratzailea Windowsen. Gailu elektronikoren pantaila ikusteko zailtasunak dituzten pertsonentzat balio dezake tresna honek. Lehenengo pausua teklatuari erreparatzea da. Alde batetik, ezkerreko aldean, behean, kontrol tekla daukagu eta Windowsen logotipoa duen tekla. Beste aldetik, teklatuaren eskuinaldean, erdian, intro tekla dugu. Narratzaile aktibatzeko bi era daude. Lehenengoan, Windowsen logotipoa, kontrol eta intro teklak batera sakatu behar dira. Narratzailea automatikoki aktibatzen da. Soinua ipintzean ikusten da nola narratzen ari den. Berriro desaktibatzeko teklak berriro sakatu behar ditugu eta desaktibatu egiten da. Bigarrenean, Windowsen logotipoa, kontrol eta N teklak batera sakatu behar dira. Horrela, leiho berria irekitzen da eta aktibatzeko leihoan bertan dagoen narratzailea erabili aukeran txandakatze botoia sakatu behar da. Horrela, narratzailea aktibatuko da. Soinua ipintzen badut, narratzailea entzungo dugu. Berriro kentzeko, desaktibatu behar dugu botoi berean. Eta honekin amaitzen da nire bideoa.